Arratsalde guztioi, zer moduz gara asteazkena, gaur uraren nazioarteko eguna da. Egunik ez du egin, askorik ez behintzat, baina guk edan ura zenbat edan dugune, maia. Egia da, egia da. Arratsalde hon eta bizipozaren iturritik edaten dugu guk, gustura astero ume alaia elkartea ezagutuko dugu gaur, familia berri baten magalera etorritako lagunak gurekin. Eta gonbidatua munduko txapeldun, Europako txapeldun, Zegamaizkorin ere bi aldiz txapeldun. Eta orain Teideko errekorra jarri berri du, nola gainera, txorkatila bihurrituta zemeritua. Biba Oiana Kortazar! Biba! Biba! Eta irudiak ikusi ditugu? Bai, eta oraindik oraindik olio ipurdia euskagu, Bai? Benetan irudiak... Oso ikusgarria dira. Eta gero ikusiko ditugu berriz ere. Bai. Eta bertso ere ikusgarria izango da, ez? Bueno, entzungarria bai. Asi xe bai. Asiko nahi ni. Ezagutzen alduzu Teideko volkanan. Bai, bain anegin nuen barbakoa plana. Itzalita dagota oztuko zen janan. Igartzen da etzarela aspaldi izana. Ta zu sekula igo alzara Teidera. Sei orduta erdian gutxi gora bera. Etzen oinez izango horren arabera. Saioa lerdezagun guztiok batera. Lerdezagun bai, egin dezagun. Bum! Tanda, egin dezagun, egin dezagun. Eguraldi arte denok elkarrekin bibago. Eta bibazuek. Familia berri baten magalera, adopzio prozesuetan laguntza eskaintzen duen bizipozako elkarte bat ezagutuko dugu gaur, abesti berria dute eta artistak ere gurekin izango ditugu eta adi Xabier Sukiak ere hartu duelako parte. Halaxe da, goazen lehenbiziko gonbidatuarekin, Selene Hondurasen jaiozen eta 8 urterekin etorri zen Euskal Herrira. Oso gogoan ditu hango bizipenak eta ez ziren oso errazak izan. Baina gaur egun gustura bizi da ume alaia elkarteko langilea ere bada bera. Gurekin da Selene Maraña. Kaixo Selene. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Selene, zu ume alaia elkarteko administraria zara. Noiztik zaude bertan lanean? Ba, 2021 hasi nintzen lanean eta orain arte. Gipuzkoako adopzio familien elkartea da ume alaia. Zein da elkartearen helburua? Ba, a ber, bueno, umei, bueno, familiei eta ume adoptatuei, ba, adaptazioan laguntzea, gero, bueno, eske gauza asko daude hor, helburu bezala, ba, hori, akompainamendua, laguntza, gero elkargune bat sortzea, gu bezalako beste pertsonentzat eta... Familia asko zaudete, ume alaiaren barruan? Bai, 260 familia gaude oraingoz, bai. 260 familia, eh? Asko da hori, familia haundi bat zaretu orduan, ez da? Bai. Azken finean, edo, bueno, adopzioaren, prozesuaren fase guztietan eskaintzen duzu zuen laguntza? Bai, hori. Adoptatzeko ideia daukaten pertsonentzat, informazio bila etortzen dira elkartera, eta bueno, guk ematen diegu, gero umea itxoiten edo jaba daukaten familientzat, eta gero ja, umeek, trauma daukaten umeek edo zerbait beharrezkoa daukaten umeentzat ere apoio hori edo elkargune bezala. Eta zein dira zuek eskaintzen dituzuen zerbitzuak? Ba, ditugu zerbitzua asko. Badaude guraso tailerrak diela familia adoptatuentzat, ba pixkat esperientzia konpartitzeko. Gero ere daude umentzako tailerrak. Ba, berdina, baina guk bezalako umentzat. Gero aholkularitza juridikoa, psikologikoa, hezkuntza eremua, hitzaldiak, tailerrak.
Bai, denetarik. Aniztasun kulturala ere lantzen duzu, eh? Bai, bai, eta bueno, aurreko urtean egin genuen laburmetrai bat, Arrazagiriari buruz, ze, bueno, guk ikusi dugu, ba, egunero bizitzen degula batzutan nahi gabe, baina bizitzen ditugu arrazakeri, edo mikroarrazakeri horiek. Orduan, bueno, hori ere bizilea emateko, ba, sortu genuen laburmetrai bat. Eta laburmetrai horren helburua da arrazakeriari aurre egitea. Ikusiko dugu zati txiki bat, mentxe. Gaur egun oraindik ere, askok ez dute ezaguna adopzioa hitza. Beraz, horren aurrean ezjakintasuna, gutxiespena edo da diskriminazioa adierazten dute. Nik igual txokolate beru hartu. Zego xua, eh? Bakatu, laguntza bat ez zuen. Ahi ba. Euskeraz daki? Bai, nahi genuen kaputxino eta txokolate hartu, baina ez daki. Bai, lehenengo egon behar dezu. Bakatu, nongoa zara? San Juanekoa. A ber, baina nongoa nongoa. San Juanekoa. Eta egaletu behar dut. Baina zure gurasoak? San Juanekoak. Suposatzen dut, aizala galdetzen ea zein da nire jatorria. Hori da. Bai. Ba, txinakoa, baina hamar hilabetetik hemen, lau. Jo, ba, oso hunde izaten du euskeraz, txinatar ezateko. Bai, bueno, baitare txikitatik hemen baldin badao. Ja, baina txinatarra, eh? Ostras. Hau oso ohikoa da, Selen, eh? Bai, bueno, justo orain atean, gertatu zait, nire lankidearekin netorren, eta justo galetu dit, baina zuke euskaraz dakizu? Bani, bai, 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 oso normal, osea, adibidez, adaptazioa hasi nintzenean nire umeekin ere, guraso guztiei euskaraz hitz egiten, eta justo niri begira zegoenean, ba, erderaz. Bani, lasai, euskaraz dakit, bai. Eta oso normala da, bai. Beste zatitxo bat ere ikusiko dugu, oso interesgarri derelako, hemen txebigarrena. Zer zabak ez da? Imigranteak dira zuen gurasoak, oasi. Baina, zeba. Ez que ez dakazute emengo itxura. Bai, baina euskalduna da. Baina, baina itxura. Baina, baina itxura ez. Dena desberdin hori, almen. Bai, baina horregatik. Zater da emengo itxura. Itxurak zenbat markatzen gaituen, ez da? Bai. Itxuragatik askotan epaitzen dugulako pertsona bat, ez? Bai. Bai, bai. Hori dazkin elkartean hori azpimarratu nahi duzue, hori aurre egin nahi duzue, fin labur honekin. Hori da, azkenean ez da, oza, zuk ikusten duzu itxura bat, baina ez dakizu zer dagoen horren atzean, ez dakizu hemen jaioa den eta bere gurasoek zakit txikitan etorri ziela, eta, bueno, bai, beti daukagu itxura hori, ez, mantentzen da, batxuria bali mazea, bap, zure seme alabek, espali magute beste figurarik, pixkat, beltzarana, ba, txuria aterako da, osea, hori da, eta bai, juzgatzea, ez? Selene, zu ere ume adoptatua izan zara, Zara? Zein da zure historia, konpartituko diguzu? Bai, noski. A ber, ba, bueno, ni Hondurasen jaio nintzen, Danlin, eta, bueno, lau bost urtekin nire gurasoek, bueno, izeba batek, utzi nindun busgeltoki batean, eta, bueno, esan zian itxoiteko, bueltatuko zala. Eta ni geratu nintzen, ba, hor itxoiten, eta, bueno, iritsi zan gaua, ezan inorka gertzen, eta, bueno, ba, gaua pasanun kalean, kotxe baten azpin, lo, ze, bueno, Honduras oso peligrosoa da, eta, bueno, sobretodo gauetan. Eta urrengo egunean, ba, gertu zian bi polizi neskak, eta hartu ninduten, eta ospitalera eraman ninduten, ze, bueno, kondizioz oso txarrez negoelako. Eta hor pasan ditu, bueno, denbora desente, eta gero hartu nindu familia harrera bat. Eta, bueno, beraiekin egon nintzen denbora pixkat, baina, bueno, hartu zuten ume bat, beraien artean arazoak zituzten, eta, bueno, batzutan pentsatzen da ume bat izanez, ba, konponduko hiela arazoaiek. Eta, bueno, ba, ez ez. Orduan, separatu guzian, niko nintzen ere, bueno, momentu horretako amarekin, Tegucigalpa alpara dela Hondurasen kapitala, eta hor bizitzen egon nintzen, urte batzuk, eta, bueno, gero ja, ba, neskak esan zuen
ba, zula nahi nirekin egon, eta adopzio internazionalean jarri nuen, eta hori, bueno, gero iritsi zan ere ama Begoña, eta lehenengo momentutik ezagit oso konexio ona izan genuen, eta, bueno, niretzako nire osoa da. Historia gogorra da, kontatu diguzuna. Oso gogoan izango dituzu behar bada, ba, umetan bakarrik geratu zen momentu gura, eta alako zure bizitzako kapituluak, ez da? Bai. Bai, bueno, eskerrak gehienak borratu ditu dela, gauza asko ez ditut ez gogoratzen, eta, bueno, hobeto nagoela. Begoña zure amarekin elkartu zinen egunean, zure amak liburu bat oparitu zizun, ekarri diguzuna. Dai. Bai, hau izan zen nire ama Begoñak, eman zian lehenengo paria. Eta, bueno, nire asko gustatu zitzaidan, ez nulako inoiz, olako libururik ikusi, ez da horrelako libururik izan. Ze polita, eh? Bai. Ze polita da. Eta zuk orduan, liburu hori oparitu zizunean, zenbat urte zenituen? Zazpi urte. Zazpi, zortzi urte, bai. Eta zuretzat izan zen, harrigarria hori ikustea, ez da? Bai. Nahi, paraizo bat, nahi, magikoa. Horain ikusteran ari garen argazki hori egun hortakoa da? Bai. Orduan agertu zen Begoña zure bizitzan? Hori da. Zuretzat zer da Begoña? Ba, nire salbazia. Bai. Berak, bueno, asko aguantatu nik esaten nion, lehenengo urtetan, esaten nion nizu izango banitz, osea, lehenengo egunean boltatuko nuna, neska hau, ume hau, osea, zertarako hainbesteara zuzure bizitzetarako. Eta, bueno, bai, oso goera txarrak basaitu, eta beti egon da hor, eta hori, ba, bueno, eskertzekoa da, bai. Selene, azken finean motxila batekin etortzen zarelako. Eta esate baterako nera bezaroa ez delako erraza, ez da? Bai, bueno, nik uste nera bezaroan dena sentimendu guztiak aurkitzen diela. Eta dena pixkan mezklatu egiten dela. Eta, haber, batzuk esaten dute, adoptatu didien batzuk esaten dute, ba, ez dutela ezer. Nik nintzen horietakoak. Nik esaten nun, nik ez dut behar ezer, osea, jazta, adoptatua naiz, baina jazta, aztu dut. Eta ez, amabost urtekin konturatu nintzen ez ez. Hor barruan zegoela, izkutatuta eta nik ez nula nahi atera. Eta bueno, bagero esplotaz, eta dator, badatorrena. Horain Donostian familia edar badaukazu, horain zoriontsua zara? Oso. Eta atzera begiratzen duzunean, nola sentitzen zara? Ba, esken nik uste dut, osea, beharrezkoa zela. Orain nago momentura iristeko, ez nuka ez zer aldatuko. Bi haur txiki ere badituzu? Bai. Eta baduzu harremana, irakurri duenez, Hondurasko zure harrera amonarekin, oraindik ere? Bai, badaukat, bueno, Facebooken bidez, duela, bueno, 2014 edola, ba, Facebooken bidez, bilatu nitun, ze beraiekin, ba, oso harreman ona neukan, eta nik asko maitemindu diet, eta beraiekin eri. Orduan, bai, diosanarekin, dala nire amona harrerakoa, eta berarekin bai, Facebooken bidez noiz behin bideo deiak edo mezuz. Bueltatu zara inoiz, Hondurasera? Ez, gogoak ditut. Bai, bueltatuko zinateke? Bai, bizitan, bueno, oporretan, baina bai, bueltatuko nintzateke. Eskerrik asko, Selene, zure historia kontatzearen, eta orain beste lagun batzu esango diogu sartzeko. Perfekto, mi esker. Peño eta bere emazteak Kolombiara joan ziren, gaur egun euren seme nagusia den mutikoaren bila. 11 hilabeterekin ekarri zuten Lazkaora, eta gurekin dira aita semeak Peño eta Peño Bidegain. Kaixo! Arratsaldeon, bikote! Ongi etorri! Ongi etorri! Bueno, Peño, zer moduz? Ongi?
Bai. Hemen zer moduz telebistan? Bueno, ordure pixka baina ondo. Ordure pixka baina hori normala da, normala da. Pello, aita, bai. Kolombiatik ekarri zenuten semea, jaione zure emazteak eta biok, kontatuko diguzu zuen historioa? Bai, bueno, ba, ezkondu ginen 2002 urtean eta familia izateko intentzioekin. Adopzioa beti duki genuen burutan, baina ez lehenengo zea bezala, horrena biologikoa, eta gero, bueno, baina bezien gauzak eola gertatu, arazok izan genitxun, tratamentuk eta umeik izan etortzen, orduan jo genuen adopziora lehenengo zea bidea bezala. Eta, bueno, elkartea informazio diputazioko txarlatan Rosakin zein da aukeratu genuen Kolombia barrialde hizkuntzagatik batez ere, eta gero umek harrera etxetan egoten zilako, ikusten genuen umek babesa zauketela familia baten goxotasuna harrera familia, orduan Kolombia aukeratu genuen, eta prozesu luze baten ondorioz, hiru lau urte engen itxun, tramite, beste aldiz osasun agirik, penalak, berritu beharra, bai, bueno, harako baten etorri zen, bueno, etorri ez gujun ginen, bere bila. Bai, eta joan, Kolombiara joan zinetenean, Pellok 11 hilabete besterik ez zituen. Bai, nola gogoratzen duzu lehenbiziko aldiz ikusi zenuten momentu hori? Ba, lehenengo biz, ikusi genuen momentu hori izan zen oso, nire mazte garbi zaukan, bera atzean egongo zela, zu gaurretik, ni jo nintzen argazki behalduta genitxun Kolombiara, aurretik hor ongizatek han lan bikaina egin zuten, gure argazkik erakutsiz Pello hori aurretik, ba azeiteko, eta ni jo nintzen argazkin, behaldu genitxun argazkin jantzitako arropakin. Arropa berdinaren. Orduan Pello besotan psikologak, kristalera baten, lau psikologo, gu begira, urduritasuna handia, eta Pello, esan zuten, lasai, negarre egingo dizue, gu prozesu guztia eman gondot, eta oso ume ze izan da, eta negarre egingo dizue. Besotan hartu, goitik begira, goitik behera, begiratu nindun, parretxiki bat egin zian, eta jazta. Eta gaur arte. Gaur arte. Horain hiru seme alaba dituzu, eh? Pello, Malen eta Neizan. Pello, zer moduz, anai arrebekin? Ondo. Bai? Nolakoak dira, Malen eta Neizan? Bixka bihurrin, baina zera jatorra dira, eta ondo eramaten ez behar. Eta umetatik hitz egin diozue, Pello, zuek etxean, Pello hori semeari, bere jaioterriaren edo sorterriaren berri? Bai, inoiz ez dugu izkutau, eta informazio sorta bat dauku, egun horriko sorta bat, eta une oro eskatu bezain zea, eman diugu informazioa. Kolombiatik beti hitz egin diugu, gero, bere bizi eman zion herrialdea da, oso ondo hitzen diugu, eta egon zan harrera famili, maika egunetatik harrera famili baten egon zan, eta orduan berai oso ondo babestuta egon zan, eta harremanare mantendu dugu pixkan bat famili horrekin, eta horren soka hori lotuta, biologikoa izan dugu bigarrena, eta hirugarrenare harreran dago guk bere historia hueto ulartarazteko, nola egon zan beha Kolombin, horrein harreran dugu anai txikie. Pello, zuri interesa sortzen dizu Kolombiari buruz esaten denak, edo esan du ez da txostena handi bat duzuela, bai? Bai. Noiz bat joango zinateke bisitan, ikustera herrialdea? Bai. Baina familian. Familia. Bai, familia osoa joateko intentzio baduko gu. Txiki ahondi xugua egiten danen, eta beha bueltako gara Kolombia ezagutzera, eta ikustean hundik eta torren, eta... Eta zer dakizue bere sortze familiari buruz? Ba, informazio desente dugu. Onak, eta gauza, bueno, danetik. Eta hor dune, bai, baduko horrealde... Kolombia hortan informazio gehiegi eta guzti dugu. Beste herrialde batzutan igual uzten dituzte eta ez dago informazioek nundi datorren ze hor dutan, baina Pellon kasun dago informazio zehaz mehatzak nola jaio zan, ze maet hor duze, parto nola jun, dana, ose arditze zea, ze hospitala, ze hartzen zon, gero harrera familike
eguneko, oeta la ordutan ze jartzen zon, ze mailo egiten zon, ura zemai gustatzen zentzaion, osea, detaile, baina ikaragarri informazio dago guen. Pello, Selenerekin aipatu dugu bideo hori dela eta esate baterako askotan azalaren koloreagatik edo itxuragatik jendeak pentsatzen duela ba, euskaraz ez dakizutela ondo edo harritu egiten direla. Zuri gertatzen zaizkizu horrelakoak? Bai. Bai. Bai? Bai? Bai, gertatzen dira horrelakoak? Jendeak erderaz egiten dio eta Pello euskaraz ikasi do eta erdera igual kosta egiten zaio gehiago itzeitea euskaraz. Eta jendek lehenengo zea erderara jotzen du, pentsatzen euskaraz etola jekin beharro, azal kolore gatik, baina. Bai, eta gero behar badarritu egiten da jende askotan, ez da? Bai, erderaz igual, kosta egite zeila gehiago. Bueno, zuek ume alaia elkartearen babesean zaudete, esango dugu, Pello, gustora zaudete? Bai, bai, bai. Bai? Elkarte hortan partekatzeko gure kezkak, arazok, famili, beste famili batzuk, gure arazo antzeko dituztenak partekatzeko eta oso ondo dator eta beti daude psikologo laguntzeko prest, ekitaldietan lagun giro bat sortzeko eta goza esker pilo bat eman behar dugu umealaiai. Agurtu ezagun gure Gasteizko bide laguna, Asier Maia, Arratsaldeon, Selenek eta Pellok, ba, familia berri baten magalera egin dute jauzi, ba hori izan da umealaia elkarteari esker. Ze garrantzia dauka umealaia elkarteak? Bueno, askotan esan dugu, arratsaldeon guztioi. Esan dugu moduan, alako elkarteek ematen dute, ba ez psikologikoa, eta gero oso importantea dena, elkarren arteko babesa, ez? Esperientzia konpartitua dauzkaten artean. Pentsa ezagun, ez dala batea erresa, ez? Ba, egun batetik bestea, familia batera, familia baten magalea dator, ume bat, eta familia horretan, une batetik bestea aldatzen dira, dana. Ohiturak, sentimenduak, espazioak, dana aldatzen da, ez? Eta horretara behar da, en fin, egokitzeko epe bat. Eta gero ez dugu aztu behar ere, bakoitzan espektatibak ere bete hori dugula, ez? Horre, bai Selenenak eta bai Pello eta Pellonak entzun ditugu, eta ko, bakoitzak adopzioan jasotzen duenean ume bat, hortxe dago, ba, ze espektatiba daukazun, ez? Pelloaren kasuan ezin ume naturala izan, ez? Biologikoa izan, eta beste, eta dunek hor, jasotzen duen espektatiba da, bueno, nire honena emango, ez? Umea nagusiagoa denean, zerenen kasuan ere, bere espektatiba zitu, ja, pasa izan zen, familia batetik bestera, bere belturrak. Noso importantea da, sentitua, sentitzea babestua zaudela eta beste batzuei gertatu zaizuna gertatu zaiola eta ordun horrek laguntzen du ikaragarri. Eta guztioi zorionak, azkenean egokitzea ez da erresa. Eta ikusi biztan da, ikusi eta lortu dutela. Zige, animo eta segi. Apasier, mila esker gurekin izatearen gero berriz ere egingo izugu kuku txiki bat. Selene, umealaia elkartea bizipoza egitasmoaren barruan dago, zer da bizipoza zuentzat? Ba, bueno, laguntza, bueno, figura bat, bueno, eskola ondo diguna, eta, bueno, baditu urte batzuk beraiekin, eta, bueno, gustora. Kantu polit bat, bideoklip polit bat ere egin duzue bizipozakoekin batera ume alaia izeneko kantua. Pello, gustatu altzaizu kantua? Bai. Bai, zuk parte hartu duzu gainera kantu horretan? Bai. Han, ezagutu genuen guk elkar, gogoratzen duzu eguna? Bai. Bai, ez da? Xabi, zuk ere parte hartu duzu? Bai. Bai, gozatuko dugu ume alaia kantua, musika Xabi Zabalarena da, letra Xabier Sukiarenak dira, eta ahotsak Esti Márquez eta Gozategi taldekoek jarri dituzte, hortxe, ume alaia. Ama bat ezabeletik munduaren zabalera, familia berri baten magalera. Gurasoen bihotzean berriz mundura sortzean, handitzen ari naiz egun bakoitzean. Ume alaia gure sustraia katera plazara, mundu denak kabitzen diren Euskal Herria gara.
kantu horitzat oso alaia da, eh? Oso alaia da, eh? Tantza egiteko kopita luzatzen du kantuak, ez da? Bai. Ba, sartu egitezen ba, ahotsa jarri diotenak, kantu honi ahotsa jarri dioten bi artista handiak, Esti Márquez eta Asier Gozategi. Kaixo. Arratsaldeon, bikote. Bueno, zuek ezagutzen zenuten Esti? Bizipoza edo Ume Alaia elkartea ezagutzen dituzten kantua egin aurretik? Nik Bizipoza elkartea bai, baina Ume Alaia elkartea ez nuen ezagutzen. Ez. Zuk Asier? Nik Bizipoza bai hori, porrotxen bidez, prista porrotxen bidez, haiekin lanen jarrute ziala eta bar, baina Ume Alaia nare ez. Deia jaso gendunen, zeitutik eman gendun baiezkoa, ze izango zen jakin gabe, eta hori izan zen lehen urteko baiatzaldea, hola. Udazkenen izango zela zozegratu bertzela, eta daizte pasazan, daizte pasazan, urruti zion baina. Eta Ume Alaia elkartea adopzioarekin lotuta doa, adopzioaren egoera ezagutzen zenuten, tokatu zeizu inoiz gertuan horrelakorik? Bai, nahi bai, gertuan nire kuadriako bat adoptatua da, urte betekin adoptatu zuten. Orduan, bueno, niretzat ez dut bizi izan bere adopzioa, ze horitzapenak dazkagunetik beti izan kuadriakoak, orduan badakit, ba, bere gurasoak diralako kolorez txuriak eta bea ez, baina bestela ez nun jakingo. Orduan, klaro, evidentea zan, ez? Eta beti naturaltasun guztiz hitz egin dugu, eta berak txikitatik Hondurasetik etorri zan. Eta azkenean, rekuerdoa katenetik nola nire kuadrian egondan, euskeraz hitz egin duen beti anik, ba, klaro, eske hitz egiten ikasi duenetik bakarrik euskera aldi izan du ikasi, ez? Zago beste hizkuntzaik. Orduan, bueno, eta gero erdera, baina, nahi esan, ba, berdin hola bizi izan dut. Eta gero nire izte bat osabak udaran ekartzeu Ukrainiatik neska bat nastia izena una, zazpi urtekin hasi izan etortzen, orain ama zazpi azka, orduan ba, bueno, hamar urte joa etortzen. Xabi, zuk ere deia jaso zenuen parte hartuko kantuan? Bai, alaxe da, bai. Nola izan zen? Ba, oso polita, olako deiak beti dira ongi etorriak, oso politak, ilusio handiz eta motivazioz jasotzen dituzu olako deiak, eta ematen dizute aukera, ba, gozate gitarrekin eta Esti bezalako artistekin lan egiteko, bueno, Peio eta Selene bezalako neskamutile euskaldun jatorrak ezagutzeko ere bai, Ume Alaia elkartea ezagutzeko, eta abentura, ba, oso abentura polita, bai. Asier, posible da musikaren bidez mundua aldatzea, edo zertxo bait behintzat? Hoxe bai ez, aportatzia duen guztia, ba, honeako da, Asieran deitzeizu eta emategu favore bat eskaitzizuela, jorretzako favoria, beak indian etzako favoria. Zartu, nahi gabe enteatu itezea, jakin itezu, jantzi itezea gauza nolatian, hori bi haue haitutan eharra, eta etzitzen zitzaio hor. Osea, zartzea behen larrur eta gorra da. Nik umia ez, baina guk itxen badekau hautatu bat, emeretzi urtekin Senegaldar bat etorri izan gure ostatura diskak saltzen, diskak eta galtzerrik eta saltzen, eta ba, itxeko bihurtu genuen eta bain era nahia da. Eta hau ere hori errena zan eta bueno, lanen hasi izan gukin, paperak lortu zituen, operatu zuen eta bain lanen da bil eta bere bizitza egiten, baina badekat anai Senegaldar bat, eta baski. Ona, agur bat, denontzat. Beraz, musikarekin posible da, mundu berri bat eraikitzeko. Goratzen duzuek grabazio egunda nola izan zen, nola elkartu zineten, grabazioa bideokliparen egunean, nola izan zen hori Esti? Bai, egia esan oso polita ez, nigre bai ideia jaso nuen, zeitun esanun bai ez, gainean musikakin zerbait aldatzen lagundu badezakegu edo bizibilitatean alba diogu, ba, nire ustez hori da arrakasta ez, hori da musikak egin dezaken onena ez, lagundu alba dut nire musikakin, edo gure musikakin, ba, ni ja ezin eskertuago eta zori ontsugo ezin dute honez. Eta jaso nuen deia baietz esan nuen, eta gero esan ziguten zegunetan, bueno, bihal ziguten abestia, ikasi nuen abestia, eta esan ziguten zegunetan grabatu bergen nuen, eta gero ja elkarren juntatu ginen, Googlen agotik ez genuen abestu batea inoiz. Oitako toki batea jute zanen, gu grabatzen gure eterren nuen gaude oituta, baina oitako toki batea jute zanen ze inberdezu nago zeuru ez dakakite, baina ginen oso eroso ginen, oso ondo pasagin duen, grabatzen hasi ginean oso errexia izan zen, errexkuntzan dana, eta asko disfrutatu behar du. Eta zuk esan duzuna, lehenbiziko aldia elkarrekin zerbait egiten duzuela, ez da? Bai,
Bai. Bai. Bai, hoi da. Ta egia esan ondo, eh? Osa, tonuz da, eskomobia da. Hoi eskomu zineten, ez da? Inigo eta irurok. Eta deze antzeko geha. Bai. Bera itala zartio, bera itala bila zartio. Mira, si erdan igia kuadreiako. Pello, azken finen horrelako ahotsak zuen elkartera batu eta ahotsa jartzea proiektuarekin bat egitea gauza hundia da zuen, zat? Bai, ezagutzen azteko, ume alaia zea, ja doinua jarri dugu eta hor dune, ja entzun eta, bueno, pizten da hor, badakizu, ze hundia torren oso politxe gelitxu da eta oso interesgarria iruditzen zait. Hemen dia horrea, ja doinu dantzan egiteko zea ematen du. Baukagu, baukagu. Alaia, bai, berriz, ume, oso kantu alaia. Ahotsak bai eta letrak ere bai zatitxo bat irakurriko dut. Ama baten sabeletik munduaren zabalera, familia berri baten magalera, gurasoen bihotzean berriz munduan sortzean, handitzen ari naiz, egun bakoitzean, Xabi, zer adierazi nahi zenuen kantarekin zuk? Bai, beno, kontua da, zu jaio zaitezke munduan, edo zein herri aldetan, baina bizi zaitezke munduan, edo zein herri aldetan. Gauza bada, Kolombian edo Hondurasen jaiotzea, eta beste da, Euskal Herrian bizitzea, ez da? Hori da zuen kasua. Jaiotzea importantea da, baina bizitzea ere oso importantea da. Hori xe? Selene, identifikatuta sentitu zarete kantuarekin, letrekin? Bai, noski, bai. Oso identifikatuta, bai. Gaina oso polita eta... bai, oza, narratzen du historio asko. Eta gure elkarteko umeak, bueno, tani bezala, identifikatuta sentitzen gara, bai. Beno, abesti batek ere laguntzen du, ez da? Ekitaldi asko antolatzen dituzu ezuek urtean zehar, ekitaldi horiek jantzeko eta zabaltzeko balio du, ez da? Bai, bai, bai. Esti, zuri elkarteko guraso batek eskerrak eman omen dizkizu? Bai, ez dakit elkartekoa da, baina bai idatzi zian, bueno, txinata rumue baten aitak, hori eskerrak emateko, bueno, hortako idatzi zian eskerrak emateko, benetan abesti hori abestu izanaz, ez? Eta azkenean bisibilitatea emate bai ozu, nik uste laguntza badala, eta musikak beti laguntzeula, ez? Asier, tonu eta doinu alaia, mandiozue? Guk izakau meritu, ondile gorre, guk indauna da, arpegi izaguna jarri. Baina hor meritu da dekaena, Xabi artista badala, oso kanta alaia da, eta die horri, letra oso polite eharra indekela. Ba, Asierri aldetuko dugu bere iritzia ere, Asier Maia, hor, pantailaren beste aldean, zuk zer diozu, abestia zer iritu zaizu? Bueno, alakoa bezalakoa oso politxea eta oso unki berria, ez? Nina horren duran ikutitu ezke igual, iru hitz, ez? Ola buruan sartu zaizkian, ez? Batetik, familia baten magalera, ez? Magalean beti goxotasuna dago, ez? Eta igual, ume hauetako askori falta izan zaiena da goxotasun hori, ez? Hortik anabiatzen da gero sortu den guztia. Bestea sustraiak, ez? Gure sustraiak atera plazara, sustraiak eta plazara. Norbere sustraiak astu gabe, beste nunbait sustraitu, eta beste nunbait, kasu honetan Euskal Herrian, beste kultura bati egokitu. Eta horretan guztion lana da hori, ez? Ez da bakarrik familia horren lana da, bere inguruan dauden guztion lana. Hain zuzen ere, labur metraian aipatzen zen, ez? Aurre iritzien eta itxurari erreparatuz, jaso izaten dituzte bere momentu zailak edo bere momentu ezain politia, ez? Eta beraz, beste onlana ere bada, beraiek gure besoetan eta gure magalera ekartzea, ez? Eta azkenik, hori, sorterrira hueltatzeko bide hori ere irekita egon behar du, ez? Ez dute ahaztu behar nondikan datozen eta zeintzuk diren. Naiz eta hemen, beste pertsona, beste familia batekin hasi eta beste pertsona diren. Baina nondikan datozen ere ez dute ahaztu behar eta bere sustraiak ere gorde behar dituzte. Beraz, guzti hori, abeslariei, letragileari eta parte hartu duzen guzti hori, eskerrak azkenean guretzako opari bat bada. Ba, Asier Maia, eskerrik asko gaur ere gurekin izatearen, ongi izan, eta ea astean zehar berriz ikuste garen, eta bestela ongi bukatu astea. Mila esker. Ondo izan. Berdin, aio. Eta zuei, bai, eskerrik asko benetan etortzeagatik, elkartea ezagutaraztera emateagatik plato honetan, eta eskerrik asko zuei etortzeagatik. Mila esker benetan, ongi izan. Eskerrik asko denoi, bai.
Bueno, eta aurrera jarraituta, Joseba Olagarai Gernikan izan da, bertan oso jaialdi berezi bat ospatzen baita lekuek. Neguari agur esan eta udaberriari kaixo esaten dion jaialdiak 10. ekitaldia du, ikusi bideoa. Martxan da Gernikako Lekuek Festivala, ez dakitenentzat aurkeztuko diguzu zer da jaialdi berezi hau. Lekuek Festivala orain dela 10 urte jaio zen festival bada, Gernikako hiru espazio kultur espazio autogestionatuen elkarlanean sortutakoa, bai Gernika eta bai Urdaibaiko kultura eta artea dinamizatzeko helburuarekin, ez? Azkenean musika ardatz hartuta, kontzertuak eta antolatu, baina beti ere festival txiki, artista txiki eta bueno, alternatibo autogestionatuen inguruko festival bat. Kultura dirazpera unitz elkartzen dira zuenean. Bai, gurean kontzertuak izateaz aparte, tailerrak ditugu, antzerkiak izan ditugu, dantzak, arte grafikoak, argazkilaritza, danetik, bai. Aurtengo edizioa aski edizio berezia da, 10. urte urrena ospatzen ari zaretelakoz. Wow. Bai, konturatzeako ja 10 urte pasa dira eta bueno, egia esan aitzakitzat erabili dugu atzera begirada bat egiteko eta jo kontatu gea 10 urtetan gauza asko eta oso politak egin ditugula. Zer moduz arrakasta bide izaten aurtengoa? Egia esan modu paregabean hasi genuen festivala, Kiko Benenon kontzertuakin, herriko antzokia betetzeko aukera eduki genuen, 150 pertsona, eta sarrera guztiak agortuta 15 egun arin hau. Jendea galdezka, guri erreguka, baina zoritxarrez, ezin izan genuen aukera gehi eman. Eta horren ostian, azte bukarako kontzertuak, tailerrak danetik dukigu, osak dena edertu da. Gaurtik antzinera, zer? Gaur txarlatxo bat eukiko dugu bideutxe disketxean eskutik Iparragirre elkartean. Biharre kontzertuak berreskuratuko ditugu Iparragirren Vulcanizadas eta Gonzalo Portugalekin. Ostiralian eukiko dugu Kultparnasoan Pelomono eta Sonic Trastaldea. Eta larun batean ja festivalari amaiera emateko, alde batetik umeentzako tailerrak, rock tailerrak kalean. Eta gero hemen astan ere, horratzean dukogun kartele guztia, ez? Olein Ziarte, Benize, Nakar, DJak, festa, oroar. Dibertsioa soberan. Topera. Balekuek, ze jaialdi interesgarria eta ederra, bai, udaberriari kaixo esateko modu polit bat. Bueno, eta udaberriari kaixo esateko Andoni gaina, arratsaldeon. Arratsaldeon zuei ere. Andoni, aurreko astean, haze pixta eman zen eguna, eh? Bai, nola ziren, Kubino, Marino eta Pino. Bai, bere lehenengo tariko bersoan lau oin jarri zizkioten eta hiru oiek ziren. Laukarrena ez dakit animo ez zen horretu zerbait. Animo izango zen, bai. Txirrindu zalea da, gure... Ez, baina esate du eskerrak garai hartan desente segitzen zuen kirula eta txirrindularitza. Beste lan segiten duzu honekin, eta? Txapelketan jarri omentzizkioten, ez da txapelketa batean? Eskolarteko txapelketa batean. Eta? Ba ez da urrutikoa izango. Ez da urrutikoa. Maialen Lujanbio da. Benetan? Epa! Bai, eta propio eman nuen hainpista, ez dakit, jolastia. Bai. Erakusteko nola, bersolaritza den hitz jolas soiletik abiatu, eta gero hitz jolas horrekin baitemindu, landu, trebatu, eta iristzintezken Kubino, Marino eta Pino handik abiatu, eta euskal kultur gintzan, euskal gizartean erreferente izatera, ez da? Bai. Bersoa beti gauza bera denean, neurri, doinu, hitz. Andoni, zuke esin izten duzu errenkarnazioan? Ez gehiegi, baina... Badakizu zergatik galdetzen dizudan hau, ez da? Ez. Ba, Maialen Lujanbio jaio baino hiru aste lehenago hiltzelako Xabier, Salvador, bertsolaria. Salvador hiltzen, bai, egia da.
Salvador hiltzen 76ko azaroan, hasieran. Hasieran eta bukaeran Maialen jaio zen, egia da. Ez dut uste reenkarnazioa denik, evoluzioan gehiago siniste dut. bai, bai, Pokemonak eta zer dien badakit. eta Maialen ze belaunalditan kokatuko zenuke? Bai, Maialen bakarra da, ondasolei bakarra, nire ustez, oso bakarra, baina belaunaldi batekoa da, bera ere. Ze belaunalditan, ba, gutxi gehiago gure ondorengoan, Unai Iturriaga, Igor Elorza, Jon Maia, Jesus Mari Irazu, Aitor Mendiluze, Aitor Sarriegi, hor. Eta, klaro, kontrolatuko zinaten, esan dituan danak gizonezkoak bai. Zirala. Egia da, hasiera batean, segurasko, Maialenek izan zuela baita ere, konpainia Estitxu Arozena, Estitxu Fernandez, Amaia Teletxea, Iratxe Ibarra, bera baino zartxeagoa. Bai. Bueno, ez dut uste Arantzazuloirikin asko koinzidituko zuenik plazan, baina bai, belaunaldi hortako partaidea da. Bueno, eta belaunaldi horretan izen haundiek esan dituzuan, Doni? Bai. Bertsolari zarentzat zer da belaunaldi hori? Garrantzitsua batez ere gure belaunaldiaren zat. Bai. Gu baino 10-15 urte gazteagoak bazeto zela eta oso maila honekoak zeto zela konturatu ginenean, ba, bueno, pentsatzen duzu, bai, ba. Vale, transmisioaren kateak segiko du. Eta bai gu hori konturatu ginen, no? Eta 10 urte genu euskala ez, baina 40-45 genu euskala, bai ikusi genuen ja bazeto zela bai. Maialen hiru aldiz izan da Euskal Herriko txapeldun, baina 21 urte besterik ez zituela, 87ko finalean ere antzen. Antzen, 87ko finalean, eta, bueno, oso gaztea zen, Eta 21 urte inberriek izango zituen, bere lan egin zuen, lehenengo aldiz emakume bat finalean, bai. Euskal Herrikoan, baina nik uste dut Maialenekola benetan saltoa 2000-garren urtean jozuela. Bai, gainera urte berezia da, beretzat? Bai, 2000-garren urtea dedikatu zuen ba, plazak utzi eta bidaiatzera. Lagunko harrila batekin joan zen munduko kontinente bakoitzeko sakunune haundiena ezagutzera, depresiorik haundiena. Bai. Orduan, modan zegoenean tontorrak, alik eta altuenak bisitatzea. Orduan ere beste buelta bat eman zion. Beste buelta bat eman zion. Eta, bueno, urte bete horren ondoren, 2001erako depresioiek bisitatu da euforika iritsi zen. Bere berso gaitasunetan salto haundi bat eta saltoa gora eman da oso nabarmen gainera. Beraz horrek zure ustez eman zion zerbait, ezta? Ekarri zion zerbait, berari eta bertso gintzari. Bai, noski, bazetorren, Laro eta 15-tik 2000-arako tarte hortan, bera oso gaztea zen garaian, 18-20 urte zeuzkan garaian, nik komentatzen nuen Unai eta Igor eta hauekin, upa, gudanotan maksimua goren, Maialen dauka, komentatzen nien beste, igual ez zeukan gerora lortu duen regulartasun hori. Baina, bueno, adin horretan gorenean regulartasuna izatea oso zailea da. Eta 2000-garren urtean, bere mundu bidaia horretatik bueltan, buf, etorri zen oso euforika. Maialenen bertso bat ekarri diguzu, Andoni, egia da bere ibilbidean asko aukeratu litezkela, baina zuk bat aukeratuzu, agian, bueno, agian ez ezaguna, jende askorentzat. Bai, neuri eragin zidalako. 2001ko txapelketan nagusiko final erdiako, final laurdenak, olako zerbait dira, nik esango nuke etxarrin zela, eta tabernak jarri ziola gaia. Jubilatu berria zarenetik, askotan joaten zara mendira bakarrik. Gaur mendian gora zoazela ondu eza sentitu eta lurrean geratu zara. Eta Maialenek, ba, entzungo dugu, lehen bersoa honako hau kantatu zuen. Entzun dezu. Hirurogeita hiru urtekin lanpostutik erretira egin nuen ta orain goizero abiatzen naiz mendira. Maiz pentsatzen dut nere lagunak animatuko balira, baina alperrak izaki eta
bakarrik joango naiz tira. Aldapan gora arnaz estua, ezin ikus urrutira. Inor ez daukat aldamenean, inor ez nitaz kupira. Erdietzan da mareatuta, laguntza eskean dida. Etorri bila, etorri bila, baina berandu egida. Ederra, bertsua, zergatik bertsua. Bo, obeak asko ditu maialenek, segurazki, bertsua baino. Baina bertsualdi honen ondoren, sentitu nuen gauza bat, neuk, nik orduan 40 urten euskan. Eta sentitu nuen, hori ba, Andoni, ire eskema mentalak aldatu beharra daukak. Zergatik, ba, kantatu zituen bertsu hauek, eta nik gizonezko bat ikusi nuen mendian. Eta hurrengo astean, o aste artean, aste azkenean, ez dakit, saio batera gindua zela autoan edo edabidetan, ez daukago guan nun, maialenek esan zuen, emakume batez ari zela. Baina, klaro, 63 urtekin erretiroa hartu berria, mendira bakarrik joateko ohitura daukana, nahi seme alabek esan, ez bakarrik joateko, ostra, gure orduko mentalidadean gizonezkoa azaldu zen, eta berak emakumezkoa, emakumezko baten ahotik kantatu zuen. Orduan, ostra, ikasten hasteko mugarritzat daukat. Gauza asko aldatu ditu maialenek? Gauza asko aldatu ditu, bai. Zer ekarri du? Bertso gintzara, bueno, batez ere esango nuke, hasieratik, hasieratik, pentsa, maialen gure belaunaldiarekin asko ibilitakoa da, berearekin ere bai, baina danak gizonezkoak, gai modu jakin bat, publiko modu jakin bat, bera, eroso sentitzen zen hor, baina ez hain eroso ere, segurazki, beti. Eta orduan, berezat bersoa etzen zer esaten da. Baizik, nik ze esan nahi nuke zehazki. Eta maialenek ekarri duen iraultza nagusian ikustet horti datorrela. Alegia, edozein gairi, edozein temako ofiziori bere talaia eranztea. Eta horretarako, nik uste dut, Amurizagandik eta guregan haino iritsi zen tradizio bati iskin egiten diola propio. Amurizagandik, batez ere euskara batuaren erabilera zalako. Zenbat eta hitz gutxiagokin egin bersoa illa hobe zen. Zenbat eta hitz luzeagoak, kontrakziorik ez, eta abar. Maialen ez da aski esten horrekin, nahi duen uraxe esan nahi du, eta bueno, horretarako egite ditu, egin behar dian kontrakzioak, hasieran narraskei txikin bate bai, hasieran gero joaten da perfekzionatuz, eta bideo horren gorena harrapatzen du, ez da pixkana. Baina bai, Maialenen bersoetako hitz kopurua neurtu ezkeo gure neurri bereko bersoetan daudena baino handiago izango da, seguru. Horrek esan nahi du, kakotxak, espresioak, bertso horretan ere egiten dio bere buruari galdera, ez da, balira, ez? Bai. Galdera eta gero erantzun ere berak egiten. Bai, eta guain asko zobeto kantatze ditu, horiek, alegia. Entonazioan ere landu duelako, ez da? Bai, entonazioan, eta batez ere, hori, ahozko izkera kantatua, ez da, inerrexe izaten da, maialenek asko landu du, ahozko izkeran, ideia bihurri eta konplexuak nola esan modu ulergarri eta errezean. Eta horretarako, koma kantatzen ikasi du ola ingabe komilak kantatzen, ikasi du esklamazioak egiten edo azpimarrak, ezta? Horretan, nik uste dute alde handiak kendu digula beste guztioi. Bueno, Maialen Lujanbio, benetan... Gaurko bertsografia oso interesantea. Iru txapel, eta Gipuzkoako bat. Eta Gipuzkoako bat, Leunen. Bai, Gipuzkoako bat, eta hori ere ez da... Oiek ere hor daude. Gutxiestekoa, hori da. Maialen batez ere hori, nik esango duke, gure jardunari erantzidiola begirada, ez dakit, periskopikoa, edo periferikoa, edo nahi duzuen periak erantzi, eozein gairen aurrean, eozein ertz ikusteko kapaz da. Begia dauzka aurrean, kokotean, eta
lokietan, edo, ba, ez, bai. Zango nuke horreatik rapatze ditu, txapelketarako. Horreatik. Andoni, gaina, mila esker. Ba, baina, Lujan bio. Bueno, beste pista bat behar dugu, orain? Urrengo asterako pista. Bueno, urrengo asterako pista da, bersolari bat dela, beak ziuenez, bere bersorik gustorain kantatuak dira, behin itxasontzi baten kubiertan, Zeutatik Algeciresa kantatu zituenak. Ara, Zeutatik Algeciras bidean itxasontzi baten kubiertan kantatutako berso ez mintzatzen zen bera. Ba, niri orain zure pistak irudikatzen dit gizonezkoa dela, baina agian nik ere eskema, agian nik ere nire eskema mentala galdatu egin berritu. Agian, Xabi, agian bai. Akaso bueno, gizonezkoa da. Soldadutza etortzen zaidalako, aukeretakoa. Soldadutza izan ziteken, baina ez da soldadutza. Ez da soldadutza. Beraz, beraz auskalo. Bueno, pentsatuko dugu. Ba, pentsatuko dugu. Ba, emango dugu gueltatuko. Andoni gaina, mila esker. Plazer bat, eh? Eskerrik asko. Beste bertsografia polit bat, eta orain gure gaurko gonbidatuarekin jarraituko dugu, mendik korrikalari artista haundi bat, bueno, munduko txapeldun, zegamako txapeldun, eta Teideko errekorrarekin dator, Oiana Kortazar, arratsaldeon. Arratsaldeon. Aizu, Oiana, zuk gailurra egiten duzunean, zer, lasai pintxo txiki bat, trago txiki bat, ala beste gailur baten bila? Bueno, hortarako astirik ez da egoten egitea esan. Lehenbailen bajatu eta horrengoakin pentsatzen azten ga. Esate baterako, Teideko gailurrean zenbat denbora egin zenuen? Segunduak, zan astirik egon, gel bat hartu eta berutz. Ba, Oiana Kortazar, gurekin atxeden pixka bat gehiago hartuko duzu eta patxada gehiago horrekin hitz egingo dugu, eh? Hori baino eskerrik asko benetan bisitagatik, ez galdu zuek, Oiana Kortazar. Arratsalde guztioi, biba zuek Euskal Telebistan eta lagunak inguratzen hasi zaizkigu Izaskun Moiano eta Mikel Elizegi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gaur zer, gure txokoak, jeusin eiskonture, zer dator? Gaur merendatu egingo dugu. Bai, merendatuko dugu. Gaur jan ingo dugu, ze ongi. Ai, Maiale, nire ibeizan. Gaur bai. Bai, gaur bai. Maiale. Izango dugu probatzeko. Zora garri, beste jatun batek harreko dugu. Beste jatuna eta mendi korrikalarien artean munduko onenetakoak gainera Teideko igo eraren errekorra ere berak du. Biba Oiana Kortazar. Opa, Oiana. Kaixo, Oiana. Arratsaldeon. Zietari. Opa, Oiana. Arratsaldeon. Bueno. Oiana, erlojo hori zer da, kilometroak neurtzen dituen horietakoa? Hau da, tigera eraman egana. Bai, ez da, hori da, ez da. Eta horrek adibidez, igandeetan zenbat kilometro markatzen ditu? Aste osokoa. Aste osoko... Bueno, igandeetan, ipintzen duzta zenbat orduko atxena behar duten. Abai. Ona. Ba, ez da, atxena ere markatzen dizu beraz. Bai, gutxikora bera kalkulatzen dago zenbat ordu loen beharko nitxun. Eta tarteka esaten dizu... Loein dako hori nahikoa izan dan ala ez, baina hortarako lotan ere ipinitxoki beharko zeinuke erlojoa. Eta izaten da, Oiana? Nahikoa izaten da? Ez, premi neukitzen doge xagoetxeko bai. Denean kasu egiten diozu, Oiana, ordulariari? Ez tostaz esaten gauzak ez ditxutenak eitxean, nahi gorduan ba... Ados. Zure azken entrenamenduan esate baterako zema kilometro egin zen dituen? Azken entrenamentua gaur goizan izan da, baina izan dia 11 kilometro asfaltoz, Mutriku inguruan dauzkagun auzo batzutara igota, orduan ez da izan entrenamendu lau bat aldapekin izan da. Baina lasterketa azkena aurreko larun batean 55 kilometroko bat. Ongi, gozo. Nahikoa. Perotan sartzeko nahikoa. Oiana, lasterketa munduan aitzindaria zara, urte batzuk ere badaramatzazu hor, goren mailan. Nola eusten zaio lehiatzeko, korrika egiteko gogoari? Jo, ba, ez dakit, hori da, kaldera bat sarritan itxendu zena, baina... Ba, bueno, benetan gustatzen jatelako, edo egixasan tarteka derrigorrez hartu behar izan ditxuten atxeenak ere egondialako, lesioegatxik, amatasunagatxik, eta orduan horrek eindozta, ba, pixkat reseteatzea, gogori berpiztea eta berriz ere martxan aztea, ez dia izan, amabost urte inungo paroi gabekoak, egondia atxeden tarte horrek ere, ba, hoxe, zandako arrazoiegaitxik. Erlojuak agindutakoak, ez da? Bai, mutxu gara, bera. Eta igual horren ondorioz, apresiatzen edo baloratzen dakit oain momentu onak eukitzen ditutenean, ba, horrek gozatzen. Aizu, oian antaz izaten da, zaiago, horrara iristera maia hortara edo mantentzea? Mantentzea inungo dira barik, hombre, bai. Bai. Iristera ez da, raxa izango? Ez, baina iristea batzutan izan lehike egun hon bat edo erratxa puntual hon bat eukitzea, baina mantentzea gero asko zere zaiagoa da. Goi-goian, ostras. Oiana, zure lehendabiziko txapelketa, lasterketa irabazitzen nuela, 15 urte.
pasatu dira, gero eta hobeto zabiltza, ze hori diogu, otsailean Espainiako trail txapelketa irabazi zenuelako bosgarren aldiz, Oiana? Bueno, bai, bosgarren aldiz edo hor pixkat kontua da gaur egun existitzen diala bi federazio bat, atletismoko federazioak mendian daukan zail bat, eta hor antolatzen dian lasterketak, eta bestea da FEDME, betiko mendiko federazioa. Eta desberdindu egiten dira hori da, bai, lau aldiz irabaziot FEDMEkoa, eta aurkeztu naizen bakarra izan da aurten otsailean indoten Espainiako txapelketa hori, trailekoa, eta hori irabazi dut bai. Eta horrek eman dit, ekainean egingo den mundialera juteko pase zuzena. Eta momentu honetan nola sentitzen zara? Zure onenean sentitzen zara? Hombre, onenean, ez dakit, ondo bai behintzat. Oso zai haitzen da konparatzea oindela urte batzutako sentzazioak eta gaur egungoak, ez? Kontua da, ni konparatu edo eta pixkate zaiatzen aizela fijatzen oindela urte batzun euskan lehiakideekin eta gaur egun da euskatenak eta aldatzen dihoaz, ez? Rotatzen dihoaz, ezko. Eta zubetioa. Eta zubetioa. Bai, ikasar hor nago pixkate hor dandola txapa esaten dan bezala. Eta, jo, gerotan ezka gazte gehiago dare, ni nahi gondekan gaztea nahi, ze ojo, baina gerotan ezka gazteauak dare eta hori posgarrixa da. Baina dibidez, traileko txapelketa irabazin ebanean otxailean, kilometro askoan zehar, 25 kilometroan edo, bigarren zetorren neska gazte hura, nire zeme Aimar jaiozanean, eta nire lasterketetara juten nintzanean, bera asan umea zaintzen zebana, bera beraitarekin juten zalako lasterketetara. Eta beti esaten dutzat neska honi eskedala, anekdota bat niretzako, ez dakit, posa ematen duzta, baina kuriosua da, ez? Bera jutezan beraitakin lasterketetara, eta amala omagoz, tamasei urteko neska bati beti guztatzen jako bauri, ez? Ume txiki bat zaintzen neotia, ume horren ama lasterketa itxen da bien bitxartean, ba Aimar zan berak zaintzen zebana, eta oain, dago, lasterketak itxen eta niri jarraitzen hor. Ikusten ari garen irudiak ikusita, ez duzula nahiko inoiz. Osea, beti zaudela zure momentu honenean, txapelketak irabazi eta rekorrak egin. Une honetan, non dago zure muga? Osea, non dago, jazta, ja, hau lortu dut, non dago zure helburua? Bueno, ez dut ez helbururik... Bat abesten atzetitoaz, hori maten du behintzat. Bueno, ez dut ez helbururik ez da mugarik ere jartzen pixkatxo bat, gauzak era naturalean itxen zaiatzen naiz, hau da, gauzak agertzen dian... agertu ala edo ematen dian bezala itxen, adibidez, teideko reto hau ez da izan gauza bani buruan eukala ondela urte pilo batetik, izan da, konversazio baten urten zan gaixa, Salomon taldeko arduradun batzukin, era espontaneo baten antolatu ginen, eta bai guztatze jatzen zuertan pixkat improvizatzea, eta ez planifikatzea larregi gauzak, ze larregi planifikatutako gauzak, atzutan igual okertu itxen dira. Igual hori da irabazteko sekretua. Bai, eta gainera aurreko azte burontan egona izen lasterketan ere, egon gara etxe bat konbibentzian korrikalari batzuk eta konversazio bat eukigin joan, da horri irten zan gai bat izan zan, askotan zelako presioa daukagun korrikalariok edo kirolari guztiak, ez? Eta presio hori gestionatzeaz dela bat erreza. Eta eltzen zanean momentu batera non konturatzen zan inongatik ez dezule zerrein biarra izik eta zeure gaitxi bakarrik, orduan azten za hobeto renditzen eta pixu, gehiagizko pixu hori kentzen gainetik. Oien, asizara, errekorrari buruzizketan, teideri buruzizketan, errekorrak ere egite dituzulako txapelketez gain, saiatu eta lortu. Gainera, teide sumendia zubezainazkar, ez du inork inoiz igo. Asizara kontatzen, baina nola sortu zen aukera hau? Bueno, azkenengo bi hiru edo lau urtetan egixazan teideko errekor hau hainbat mutilek egin dabe, zan genezake modan bezala jarri dela pixkat, eta... Oindela urte bete edo bi urte asko jota beste neska batek egin zeban, ran nade bat izeneko neska holandesa batek. Eta, bueno, zelan Espainia osoko mendirik altuena dan, badauka bere historia politxori ondartzatik irten, ia 4000 metrora igo eta bajatu ez, kuriosua pentsatzen jaten errekor hori inalizatia. Eta, bueno, esan bezala Salomoneko pertsona bate menziona usostan aukera hori eitxia, dokumental bat edo reportaje bat eitxia horrekin, eta nik beti esaten dutzet, oso pertsona bat baldin badago erraz konbentzitzeko olako gozotarako nire. Hori zizat, zuan, zera. Beretu egin zinen da, begira. Datuak emango ditugu, El Socorro ondartzatik atera, eta ilunpean, gainera ez da, hor frontalarekin ikusten ditugu, eta 3700 eta 18 metrora igo, 44 kilometro, 6 ordu, 41 minutu eta 18 segundo. Horrek esan nahi du, aurreko errekorra baino, 20 minutu, hobeto 20 minutu azkarrago, iritsi zinela. Zugarria, ez da? Tartea haundia da. Bai, baina hori adibidez, baita izan zen, erreko, erreto baten aurrean, erronka baten aurrean jartzen zanean,
ba, bueno, planteamendu ezberdinak eukidik eitzuzu horri aurre itxeko, ez da? Eta bat izan leike, ba, oso kontrolatuta eukitzea, hiltzen aizen nian tokiontara, jun beharko nintzak, honen beste denbora. Hone, hola, bez, hori da planteamendu bat. Aneria aldiz, beti, lasterketa normaletan, etolako erronketan izaten da, aldoten da nahin, eza, errojuari begiratu gabe. Ah, bai, eh? Bai, bai. Eta nire, nire referentzia edo nire galdera bakarra izaten zana, izan zan adibidez, tontorrera iritsitakoan, niri grabatzen zegoen mutiari galdetu niola, zenbat denbora nijoan rekorretik bera. Hor bakarri, baina ordura arte, ni ez nintzen konsiente, baina ez nebalako nahi. Ez zen ungaldetzen, ere ez errependitzen, ez, baina, bueno, niri horrek, bueno, da norberaren burua lasaitzeko modu bat, oza, ez da, hola, ez dutelako nahi jakitzea da. Horrek, niri lasaitzen doztalako, ze agian jakin ezkero denbora referentzia horiek, raiatu itxen naiz, eta aste naiz igual pentsatzen, ui, ez naiz kapaz izango, bai, eta nahi xa dutez jakitzea. Eta askotan esaten dugu, ba, ondartza edo mendian nahiago, zuk erakutsi guztu horbiak aukeratu daitezkela, eta baten hasi da bestean bukatu daitekeela. Bai, bai, eta gitzesan ez naiz oso ondartza salea, baina egun hortan, baino gogo geixa ondartzara aiatzeko gutxitan egin dut. Baino hartzeko, bai. Aiatzeko. Irudiak ikusiko ditugu, onera lortu zuen Oihana Kortazarrek errekorra mendi lasterketa baten, errekorra ondartza batean. Destino me dice, coño, menos mal. Buah. Bai, ze. Hace momentuak, ez? Tapa iodo, jetxe. Nik igo. Igo, bai. Dabarik. Ui. Eta hor orduariari begiratzen diozu, zer sentitu zenuen, ikusi zenuenean, baietz, lortu zenuela? Ba, alibio galanta, ze, bueno, hor ikusi dia irudi batzuk zelan bi irrutxuneban orkatila, eta orkatila bi irrutxuneban momentu bakoitzean, ba, dudan jarri ginen amaitzeko gai izango tenintzen ere, orduan, ba, aiatzea asko izan zen. Bai, ba, ikusiko, orkatila epatu duzu, orkatila bi irrutu azen meritu ala ere errekorra jarri. Ikusiko bitugu irudioiek errekorra jarri zuen egunean, orkatila nola okartu zuen? Oihana, irudiak ikusten ditugun bitartean hitz egingo dugu. Zer sentitzen da hor? Pentsatu zenuen hor amaitu zela dena? Sentitzen da mina, kriston mina, hori bai, kriston mina, baina baita ez, bakizu ze pasatzen den, hori ez dela lehenengo aldixa pasatzen jatena. Ezki hori aipatu. Hor berriz. Hor berriz. Hor katila bihurtu dudan bakoitzean, oza, zenbat aldiz bihurtu zenuen karrera oso? Tegideko erronkan, bihurtu neban, bos bat aldiz edo, baina fuertena gogorrena izan zen, lurrean jarrita gertzen naizen momentu hori. Ez pasatzen da, hortik aurrera, hor katilak estabilidadea horrek agaltzen da bela, orduan, hortik aurrerako bihurturak izan zen txikiagoak, esain minberak, baina bai, hori bezala, momentu hori bezala, bai, bueno, gelditzeko motiua. Baina fuerte izan zena, izan zena. Horri zinatzute, gelditu norbait joan zerbait bota, ez hori ez da posible da bai? Ez da askorako balio. Ez askorako balio. Zegenera, bihurritxu neban orkatila bai, baina ez neban ez gintzerik egin. Nire orkatilak oso laksoak dira, eta sekulako bihurritua itxendotzet batzutan, baina ez gintzerik sekula ez dut itxen. Izaten da, min bat askoz ere sakonagoa, internoagoa, ligamento aldetik eta mintzen dana, baina... Bueno, nahi bozu jarraituko kontatzen. Bihurritu ezpazen, no? Zenbat denboratan egingo zen, no? Hori bestea. Bueno, momentuz, hor txegelitxuko da. Hor ikusten da, atzetik korrika badatorlen norbait. Ez dakit, korrikalari baden, ala laguntera datorren norbait. Nere zenarra da. Pera, masajista da, eta niri grabaten zegoen mutilak esan zion, bielek esan zion, haber, baseukan zehozer edo altzan egin zehozer, baina, keba. Beste askotan ere, lasterketetan, pasatu izan zaidan ez hori, baina egitxasen ez igual hain alo bruto,
Horrebost. Horregatik altzatu nintzen eta saiatu nintzen korrika itzen. Egoera hortan ikusi izan naizelako aurretik ere. Lehen aldia izan bazan gehiago bihurtuko nintzen. Eta igual bai pentsatuko nuke ustea. Igual ez naizkai izango amaitzeko edo hau aberia galanta izan da. Baina egoera horretik pasatu naizenez, horregatik animatu edo gai... Oitxuta zaudeia, Oiana. Eta Oiana, hor aurrera segitzen duzu, amaitu egiten duzu. Ez dakit bien bitartean orkatilean zer sentitzen duzu, baina pentsatzen dut amaituta gero ja hotzean horretorriko zelan mine ez da? Ba, kontua da, hortik aurrera, korrika jarraituta, hori eskubikoan, gai izan zanez, inkonsientemente gorputza saiatzen da hanka hortan alik eta pixu gutxien ipintzen, eta orduan eskerra askoz ere gehiago zapaltuta, egin eban, kriston ampoia, osea, baina dan-dan-dana. Eta ideko erronkaren ondorengo egunetan, orkatilak inungo minik ezian ematen, baina ampoiak kristora. Bai, eh? Bai. Eta senarra etorri zitzaizunean laguntzera, ze esantzizun? Ez, baina nire gana iritsi ere esan egin. Osa, bera heldu hor duko nila. Zuia martza. Bezala, hauska. Ez da, itxoin gara. Etxan bezala, hor duneo. Igual, igual. Bueno, guztiz errekuperatu zara? Bai. Bai? Bai, arrezkero ja, bat lasterketa inditzut, eta resonantzia bat ere inginun bada espada. Eta azkenean, nire orkatilen asunto hau da, konzentrazio falta bat egoten den momentuan gertatzen den gauza bat da. Oso argi ikusten da iruditan, momentu hortan nagola souflaskak ondo sartzen ipintzen, nire gizona justo komentario bat egin zian, eman zian gel bat eta souflask bat, ura neukan botellin moduko bat, ba kilometro batzuk aurrerago nire zain zegoen kamara runnerari emateko, eta hori pentsatzen ni joala, pinpan, orkatia joan. Ez direla bi gauza batera egin behar, ez da? Ez, ba. Ez direla egin behar. Bueno, ba, biztan da jendea oso gertu izaten duzula lasterketetan ere bai, eta elkarrizketetan ere bai. Jon Agirre Zabalaga eta Aratz Arratsaldeon. Aratz, ez Aimar. Aimar. Aimar ordu honetan. Jon eta Aimar. Entrenamento neon berko zan. Ara, begira. Ez egin zu. Oiana, ez egin zu. Ez egin zu, ea, non egon berko zukeen orain. Bueno, igual ikasten egotea baino nahi xau da borreotia, ez da? Ba, seguro. Bengoz. Bai. Bueno, Oiana, aurkeztu izkiguzu, nor dira? Bai, on, ere gizona eta Aimar zemen ausixena. Egon goda da hor, bueno, super gustora en momentuan. Aimar, konta iguzu, ez zenuen entrenamenduan egon behar, edo ikasten egon behar, edo ez ezta? Entrenamenduan bai, baina naixo hemen. Hala, ikusten? Mira, portero entrenamentua zeukan baina. Amari sorpresa emateko. Jon eta Aimar, zuek ere kirolariak zarete? Bai. Ni korrika eta bizikletan. Eta bai, nire ibiltzen nahi korrika, bizikleta pixkat eta iberi beste pixkat ere bai. Jon, horri ikusi zaitugu Teideko errekor horretan, atzetik esan digu zendozela, masajista, baina etzinela bere ganaino heldu. Zuk zer pentsaten duzu horrelako momentuetan, Oiana hor txorkatilearekin ezkerresku bitantzan hasten denean? Bueno, lehenengoti behintzat, lasaitxo etxe nahi, porque nik ez hautzetu Oiana ondo. Bai da gisa esate hon bezala beti ez. Askotan bihurritzeu orkatila, baina segitzeko kapaz da. Nik ikusi nuen momentuen altzeu zala, ba imaginatu nintzen kapatxe izango zala segitzeko. Gero eukikun duen gure dudak, baina, bueno, zakikun martxan zikoala, eta, bueno, azkenien, ba, lortu zuan, ez. Eta orain, irudi hauek ikusten dituzunean, Aimar zuk, ze sentitzen duzu? Ama horla ikusten duzunean, Teiden, horlako errekorra jartzen. Ba, posa, ondisa ez. Azkenian, lan handi badoa atzetikan. Badaki goiana esalako esfortzua indoan proiektu hori preparatzen. Karo, atzetikan gauza asko doz, lan asko disiplina ondisa. Orduan, ba, klaro, ia emaitza lortzezu nian, ba, niretzako pertsonalki emozia handi bat izan zen, ez? Ekipoko lan handi bat, azkenean emaitza handi bat behantzako, emaitza handi bat guretzako, taldiantzako, eta, bueno, postasun handi izan, benetan. Aimar, zuretzat ere ama bada zure eredu, nola baita esateko? Bai. Bueno, esan berra daukat, azte buru honetan, ere errixan elgetan, intxortako hauntzen mendi lasterketa, barkatu, intxortako hauntzen mendi lasterketa dagoela, eta amabitik amasei urteko gazten dako ere badago, eta berak ere ingo da, bela, Aimar. Abai! Bai.
15 kilometro dauzka lasterketa principalak, nik egingo detenak, eta bestia dago, 4 kilometrokoa Gaztiendako. Oiana, gainera, kameralari pertsonala ere badaukazu, ezta? Semeak hor jarraitzen dizu topera. Hori da modu bat, nik eurei engainatzeko nerekin etorri alizateko. Ona, ona, ona. Gauza dian bezala. Ana, azkenengo tariko bideoan ikarri dutena nere sare sozialetan, esan izan Aimar, Aratz izan zan txekisa, bera bizikletan eskubakarrakin da neri grabatzen olan. Baina, bueno, Aimarri, badauzka agun pare bat GoPro eta hola, eta Aimarri gustatzakako bai, etortzia bai grabatzen. Egisa zan hori, mundillo hori grabatzarena gustatze jakuen ez, bada modu bat, eurak etorri alizateko nerekin, ze bueno, normala da, bai, eurak daken adinakin ez gustatze asko, korrik etxera jutia eta mendira jutia. Horren bola bintzat etortzen dira. Zarrera baten ondoren, petxatze dut etxera iritsi, eta Aimarrek esango, la buena ama, ze denbora egin duzu, ez dizu esango, nola geratu zea, beti irabazten duzu? Ez? Ez, ez, normalean, karrera bat ditena torrenean galdetzen dutzat beti, Aimar, rendituz eskolako lanak, eta hobetez pasinan etorri ama. Jon, zu senarra eta kirolaria izateaz gain, Oianaren fisioterapeuta ere bazara, aipatu dugu, nola eramaten dira hainbeste gauza batera? Bueno, ba, azkenian, disiplina kontua da, ez, pixkat ordenatzia, bai da gisa azkenian zure bizitzare, pixkat alda bitxen da, ez? Prioridade batzuk hartzezuz, oian ondo ibiltzeko garbi doatzetik familikoakon behar gala laguntzen. Ni, ba, bueno, ni galdeten dana etxet, ez dakit nahikoa dan, baina ni nire partetik dakaten dana jartzet. Masajiak ematen, behakin bidaiatzen, aldeten gauzetan laguntzen, ez? Abitu aiamintuetan, aldan gauzatanetan. Bueno, lan ondo iba da atzetik, baina, bueno, azkenien behak horrikan bihau, meritxua behadaka, eta, bueno, behar gozenak, bueno, gure puntotxo hori ipintzeu, ez? Bakoitza bere partetikan, eta, bueno, ematen da gauzak, ondo gabizela etxen da non artean, ze maitzak hartetzeu, eta, bueno, oso pozik galiz. Eskerrak semeek... Azkenean pozik ibilitza, kaltzen guztora etxezu. Alaxa, aizue, Jon eta Aimar, esan digute, Oiana oso ordenatua, oso zorrotza dela, eta bosteun gauza batera egiteko gai ere badela. Zertarako da gai, Oiana? Buf, zertarako dan gai. Nik askotan ez dakit, nik jende asko esplikatzio de berdina ez, eta gehien bat kontsultan ebai ez. Osea, jende asko esplikatzio ez dakitxela zelaiatzen den enbeste gauzeta. Osea, karo, jaikitzen da goizeko postak, zeirak, osaspirak, azten da martxan, bi entrenamentu iru, umia, jatekua, umian azterketak, bere estudixuak, biajiak, entrenamentuak, ni neu laurdenak egin hilda egunitzak, eh? Ez dakit zela aiatzen den. Ni neu handikoan, konklusio horretaz nahi aion, zela aiatzen den. Baina, bueno, aiatzen da, bai da gisa egun batzuetan oso kantzauta oten dela, baina ezke burrengo nian ondo da berriz. Bueno, martxa hori daka. Ez dakit zela, baina, bueno, aiatzen da. Oiana, nola iristen zara? Bai. Denera? Bueno, antolatzen. Antolatzen eta azkenean garrantzia dauken gauzei prioridadea eman da. Eta, bueno, ez esan gotzut da, esan gotzut nire bizitza da zotak abai horrei, baina benetan importantea zer da niretzako ez. Azkenean etxeko martxa ondo eramatea, jatorduak eta prestatuta, etxea ondo, umeen eskolako gauzen arduratzea, Aimarri institutuan dago eta laguntza behar daue bai, nik mutrikun bertan lan egiten dut, orduan lanera joan behar naizen orduetan, eta gero baita hori ikastenago baita ere gauza bat, eta gauak aprobetsatzen ditute ikasteko, baina hortik kanpo ez dakat beste... Zesango izut, ez naiz igual terraza batera joan eta berna batera joan dantxe tranquilotekoa, denpore eukiko banengo batzutan gustora, baina nun batxetik kendu behar da besterako denpore eukitzeko eta hola xe. Eskerrak eunako gaita labor dut, Jon. Bai, agian zureak ez. Ba, tamales bai. Bai, Oiana, eta emakumeo gauza asko eta ongi egiteko gaitasuna badugula. Hori du dit, ez? Nik uste dut hori dara. Berak ez dago entenditzen, baina hori da. Hori zagoa. Konklusio horretara ditxi gara. Bero, Jon eta Aimar, eskerrik asko benetan sorpresa ematen laguntzeratik, besarka da ondi bat, eta ea, urrengo erronka zein den, kontatuko diguzue, jarraituko zaituztegu. Nahi duzuen arte! Ongi izan, agur! Segi entrenatzea orain, Aimar! Agur, agur! Eta jauzi aritu gara, Oianarekin txorkatila dela, eta horren jauzi nahi konture egingo dugu, ez duzko modian, no? Bainaz gara, jauziko lasai, ez. Azkerrak. Oiana, ikusi zaitugu, mendian korrika, teiden sekulako errekorrak iten, baina ziklokrosan ere bihizara noizbait?
gaizkin bai, nabil. Karrera bat obesten izan dut, bai. Bai, bai, beraz zuri, hola, bueno, erronka berriak, muturreko kirolak eta praktikatzea gustatzen zaizu, ze, bueno, aratzere jarri duzu bizikletan zu grabatzen, hori ere muturreko kirola litzateke, pixka bat, ez? Bai, nik uste muturreko hauak existitzen diala hori bai, baino, eta, hola, alturatako kontua baldin badia osaltuak eta etxea, ez, hori nome ba, hola, bueno, zerbait egon behar zuen. Bai. Bueno, muturreko kirolei buruz galdetzen ibili naiz Tolosan, ea euskaldunak badaukagun ba, joera hori muturreko edo kirol ekstremoak praktikatzeko, eta bueno, gauza interesgarri asko askotaz konturatu naiz, eta gero, goi mailako kirolari bategaz ere, egon naiz, eta kirol ekstremo edo muturreko kirol baten ere murgildu naiz. Bestera batean, baina bueno, ikusi nahi duzu ez, eri buruz. Bai, kirol den hori. Bai, bueno, ba, ona on, ona hemen, aste honetako, jeusi nahi kontura ikusi. Zure outfita ikusita esango nuke kirola egitetik zatozela egiten ari zarela? Handi nator, kirola egitetik nator. Bai, zer egiten duzu? Beharko nukena baino gutxiko. Irariten, goiten ditut makinak ebai, pesak ebai, eta geho bizikleta are bai. Tope! Estiramientok eta... Oike astokari guztiz zaizkit, baina... Bueno, bale, pati. Horrik ebiltzen entzelen, no? Joa, mi pet. Bizikleta, tiklin, gustatzen zait ikaragarri, pero dandole kaina, eh? Esango zanuk ezuk egiten duzuna kirol ekstremoa edo muturreko kirola dela? Ez, erdi parekoa. Ez, hoi ez. Beste bat entzat, sofati jeiztea ja arrisku kirola da? Hoi da. Esango zanuk inoiz muturreko kirolen bat edo kirol ekstremoren bat praktikatu duzula? Ez. Zer hartzen duzuzu kirol ekstremotza? Crossfit irutu zait, nezo gastakari irutu zait. Hoi baino arriskutsua badaudea. Zegaba izkorri da ekstremoa zuretza. Neritzako. Batzuk oso ondo prestatuta dare hortakore, baino ni ez nuke eginko sekula gaina. Adibidez, bizikletakin jetxierak egiten due azkarrak, hoi netzako deporte ekstremo da. Puenti bezalago kirolen bat egingo zenuke? Ez, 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 hoi nahi bildurrak amaten. Agur, agur, bain ez ez pentsatu, baino, bueno, jarrizko, intentatu ingo nuke, ke geho ondo ateatzea ez. Bona, bona, bona. Ez gau den aerobek. Bona, bona, bona. Mendira ere joaten naiz, bai. Bai. Mendira esan didazu, gustuko duzela joatea. Mendira bai. Bizikletan joaten diren horietako azar. Ez, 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 oinez, oinez. Ni txikitatik, dakat afizioa. Mendira bizikletan joaten zaret. Bai, bai, bai. Oi, estremo da, eh? Eta gainetik saltoka. Zaila da, baina, bueno. Arriskutsua ez da. Zu badakizu zure limitazioak eta horrekin, ba, bueno, paseotxo batzuk emateko bentsat. Ingo zenuke? Ez. Pein, joan nintzen eta erori nintzen, osak, eh? Bidatu eta txan, bida oso ondo dikoa baino nik. Zuek hemen herrian Tolosan baduzue Irene Caminos, bera da trialeko bezikletako munduko txapelduna. Gero berarekin geratu naiz, eta ea zer egiten dugun. Plana erra. Torriko zinak egurekin. Hortako abildadik ez daukagu. Zerte izan. Hau aizetea duguna Tolosan, ez dakite aproposena den trialeko bizikleta gainean ibiltzeko. Oso aproposa ez da, baino eta barazaik. Gaztea zara, baina nola hasi zinen? Ni guain dela mabi bat urte hasi nintzen, eta nik ez da nuen zautzen. Junitzen Hondarribia Euskadiko txapelketa bat ikustea, gustatu zitzaiten, eta itai esan nio, nik hau nahi nula egin. Eta bizikleta bat ekarri zianeten arte, ba, hortxe jarraitu nuen buru, oso buru gorra naizela. Eta, bueno, ba, pixkanaka entrenatzen, ba, gaur arte. Ez du eserlekurik? Bai, hoi da arrarona, ez? Ez dauka eserlekurik. Tu ja nabela, ez dut arkitzen. Ez du behar ez da, ez? Demora guztin zutik gaudelako, baita, hoi, bizikleta txikia da, gurpil txikik ditu, eta garrantzitsuna nik esango nuke, bueno, bai, pixua dela, ez? Oso gutxi pixatzutelako, baino, frenuk baita oso garrantzitsuk dira, ba, azkenen, leku oso altutatik eta salto ite dulako, bai. Zuk eskola bat badaukazu. Bai, hoi da. Hogeita hamabost bat umeitut, orduan oso oso pozitik nago, eta, bueno. Normalen denak, bizikletan ibili izan dira beti, eta kriston ausartak dira. Osa, nik beldur gehiago pasatzet behaiek, baino, bai, bai. Zaila dirudi. Zaila da. Baina azkenen, ordu asko sartuta entrenatzen, ba, azkenen gauzak ateatzea. One askotan etorri izan naiz, bai. Galetu dut kalean, ea trialeko bizikleta kirola arriskutsua edo muturreko kirola da, baiezkoa eman didate, baiezkoa da? Bueno. Bale, pues guazen probatzera, bizirik aterako naiz? Espero baietz. We'll be right back.
Irene, muturreko kirola praktikatu dugu. Hoi da, bai. Nien aiz asko nekatu izar ditu bai, bastante. Nik uste ez zuk pasazula okerrago. Super gezki pasatu. Bai, bai. Bizikleta azpin okerrago ikustea dena gaino baino, eh? Baina osorik nago. Bai. Irene, eskerrek asko. Zuei, mi esker. Ondo pasatu dugu. Boste naiz. Nekatu ez ginen asko nekatu, zen, baina izer ditu bai, eta urduri tasuna handia pasatu nuen. Meritu handia zoiz asko. Ba, olako burbil bat duzu hemen, zure zutik sentimetrutara, eta bai, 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 begiak itxita, bai, bai, Irene musu handi bat enmendik oso gaizki pasatu nuen momentu horretan, baina bestela oso ondo behar. Bestela oso ongi, bai. Bestela oso ongi. Bai. Bueno, ba, ez da jauzi azkenean. Ez. Ez da jauzi. Zuko esan duzu bezala, ez du muturrekorik hartu. Lurrean egon aiz baina nahi jauzi. Ez du muturrekorik hartu. Oso onge. Gure txokoak egingo du orain. Oso onge. Hori suerte izan duzu oiana. Gaur hemen tokatzea. Beitu maia bai, denez. Egia. Beti gara zaila esaten duzu. Bai. Baino ez, jenderi gustatzen zaio nire gauzak eta probatzea. Egia. Aitzatzen duzu janariarekin eta dietaren bat egiten duzu gaz. Zaindu bai. Mediterranea, dieta mediterranea, zaindu, hori da, gauza normala. Bai, hori da. Gaur probatuko duzuna ez du ezer gizentzen da. Nik esaten bai zuet zuheri kalsotz. Gustatzen zizu baldak izun ondik datorra. Bai, ben, ez du probatu ez. Hori oso mediterranea. Gaur etorri zaitezte zekin, begira, ze, hori. Hau da, izu gara. Dizten suelte da kazu, Iana, bai ez. Nik esaten dut beti. Begira, hemen dikanu zaitzen da. Zorionekoaku. Begira, jarri zu hemen, itazkon. Xavier, Maialen eta zozuretzat. Lehen da biziko baza ikusten handuzu, Bai. Eta galdera oso horratxe da, zuek baldak izo nola jaten den. Baina horretarako begira zerrak agun hemen. Jantzi, por seak aso. Bai. Ze tamaino da gaunek. Hau tamaino, ese zuretzat. Oso, ese, begira, horrela, kontu zuretzat. Bai. Galdera da, nik ikasi dut, baldak izo nola jaten den hau. Ez. Erakutsiko diguzu. Ez, nik ez dizuet, eterakutsi nahi. Asmatu egin behar. Bai, asmatu ima duzu. Nik ero erreportaren ikusiko zuen nola jaten den, baina gustatuko litzaidak ez zuek ikustea. Nik telebiztan ikusi izan dut. Bai, eskuekin bai, baina baina, haber nola egiten duzu. Eta kontuz, hemen dago, haber Maialen nola ari den, nik ez dut ezer egin goni badakit. Nik ez dut ezer egin klase da hori. Romesku, Romesku. Hola. Oso gozoa da. Xavi, hola, osorik ez. Osori. Bueno, venga, ez dut ezer ezer esango. Ze, oian, ez atrebitzen. Ni Xabi kopiatu. Ez zergatik anba ez, emakumea. Zeita. Begiratzen ari zen hori. Lehenengo berizutak izatu behar da. Begira Xabi eta nola ari dira. Kentzen ari dira. Ba, nik uste. Da, ba, nik uste altzen sartu. Oso, ongi, Maialen ekita bat egin sartu duk. Bai, Romesku oso gozoa da. Beraiek egiten dute. Guan, esango izatea. Kontuz, kontuz. Iep, Maialen eko oso, ongi. A ver, Iepa. Horrela, horrela. Dati pulina bat. Honek ez du dizentzen. Saltzak edez. Se Xavier gaurko duk, eh? Baina, goxoa maia. Osongi, azkenekoa, osongi. Seguro? Lauak osongi dute, goiko asalari horrela pitetetetetetet, eta azkeneko momentu, katsiniko bat bezala egin, eta barrenera. Zosei, osongi. Elisei. Bale, elisei duko duk. Bueno, bai, usten duzu, asmatu dute nola egiten den. Eta artistak dira, gure gaurko jatetxonetan, Alioli jatetxea martutenen, Arantxa Maite eta Cesar dira, orko protagonistak begira, zer nolako kalsotak egiten dituzten. Marabila! Juan Elan Talan, zer nahi zaude? Oso ondo. Aizaze Katalunia usaiak utxua dagoen hemen, Alioli jatetxea. Hori da. Zemat urte dara mazu hemen, Arantxa? Joetan tan bukatzean egingo ditu 12 urtea. Aizu, Arantxa, eta nola martutenen jatetxe Katalan bat edo jartzea? Hombre, nire zenarra katalana da, nian izan nintzen 8 urte lanian, bere familiarekin, eta orduan behak izan zidan, ba, zergatik ez gara juten Donostirat. Eta erantzuna hona aldaka kalsot horiek hemen Euskal Herrian? Bai, gero eta gehiago, Euskadi guztitik etortzen dira, Gasteizetik, Bilbotik, Naparraldetik. Propi hori probatze hori jatea? Propi hori, bai. Aztero ekartzen dugu, Baltzetik, leku berezia, han hazi izan ginalago. Ja martxan aldago, brasa hori. Hor dago. Joango gara ikustera. Bai. Egunon! Egunon! Zein da, Arantxa? Nire ezpa Maite, dituela ia 8 urte, braza nazi zala. Eta mentxe ikusten ditu. Noiz jarri bale, ja martxan, ja... Bombre, bereala, bestela izaltzen da. A ber, ba, nola? Eta gorriz, horra... Importantena da, beltza eskartzea. Beltza ez jartzea. Jartzea! Aizu, eta historian hondik dator kalsoten historia hau? Katalunako baserritarri bati herri egin zitzaio
bat, eta orduan, kenduzun, eta okurritu zitzaion, saltxan zart guztitzea, eta gero hori jatea, eta hortik onera, bai, bai, bai. Xast! Uau, ze kolorea, bai, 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 bai. Izerdia botatzen du, Maite? Bai, bai, bai. Eta guain, horrela, etxe erretzen? Ez, egituta dagoz. Lagunduko izu. Eta guain zerratik sartzen da hor? Bukatzeko, hor izerdita, gehiago izerditzen dute, eta bukatzen dira egin ez, bazpare. Eta badakit baitare ez zikintzeko jartzen dela... Baberua. Baberua. Ez zea, zikintzen ez dezu ondo jartzen. Ah, bai, hor dut, beharrezkoa da? Beharrezkoa da. Erakutsiko diazuea, iruak elkarrekin. Bai, hau nik jantzi dut, ja. Babero. Bira, bira, zekea, epa! A ber, hartzen da... Kanpoko oztoak jetxi, atximur bat jetxi, eta behitu. Ostras, atximur bat jetxi eta behitu? Saltzara, saltza, eta gora. Iepa. Horregatik, behitu, ja, ikinuzia. Maite, Arantxa, placer bat izan da zuekin hemen egotea. Bizka Katalunia. Bizka Katalunia. Eskerrik asko, aio guapísima. Bizka propera. Aio. Alioli jatetxeak lortu du nire kalitatezko segiua. Hortxe. Kalzotz! Nahi duzu probatu, kalzotz! Ze paseon, kirola egiteko, viene muy bien. Bai aldak izu zer den hau, kalzotz. Kalzotz. Kalzotz? Egunon! Zer mogu zaudete? Ondo! Zer da manifestazioa? Kalzotan alde? Kalzotz. Oso nada. Ba, nahi ez diate ondo egiten. Ez. Aizu, menditik han buelta eginta ondoren, probatu nahi alduzu. Ez dakit ez da, nola jaten da. Nola jaten dan ez dakizu. Begira, nire lagunduko. Haukendu horrela. Epa! Guain paseo bat eginta ondoren. Aizu, bai! Kaixo egunon! Probatu nahi dituzu kalzotz batzu. Aber, zuk bakizun, aber. Igualak igniko. Eto, baberito behar dugu. Osongi, osongi. Jarri baberito, ea posible dugun. Alderantziz ari zara, baina osongi, igniko, berdin da. Kalzotz. Alioline hemen egiten dute. Baiz, dena barrura. Importante oso goxua. Eta gainera, gauza bat esango zu normalen, kendu iten zaioa zalau, baina zuk osongi. Isabel, osongi ari zara. Hau da, zuk esan duzu mezala proteína. Pero laliru goma biztan. Berdin da, dena barrura. Osongi ari zara. Romesku, oso nada. Kontuz ez ikindu gabe, osongi. Iepa! Dena de golpe, ze onda! Golpetik, dena! Hemen dena sartzen dute golpetik, zatitxoa. Ona? Oso, oso ona. Oso ona. Bai, bai. Erra ez da? Nahi alde beste bat probatu. Bai, bai. Osongi, venga, venga, la casa por la ventana. Oso, horrela, bai, lorea maitia. Honek ez du gizentzen, eh? Iepa, iepa. Guan ikusiko zu etxera azkar-azkarri ditxiko zara. Beri goxua da. Beri goxua. Onjarra osongi. Hasta luego, agur! Kuadrilla! Ez uzegi, nik denbora badakat, venga, laur den gutxi. Gustatzen zaio txakurrari ere. Bai. Piskabazik indu zara. Lorea baino dekio joan duzuzuk, eh? Gustatu zaizu? Asko. Kristona. Beri goxua. Beri goxua. Kalzoz de Catalunya, Lioli! Beri goxua! Errazone maialea. Benetan. Alioli jatetxean martutenen oso-osonak egiten dituzte. Eta gaina guen apirian bukatzen da, ia-ia, eh? Balzetik anekartzen dituzte eta. Horrein da garaia hor duan. Horrein txela garaia gara joateko. Benetan. Mikel Ebizegi oso proposamen ederra asko gustatu zaigu, eta kalean nola animatu den jendea. Bai, beti dena. Oian, itzegin dizagun zure urrengo elburu ez, Zegama Izkorri, maiatzaren amaloan, antxe izango zara, nola doaz prestaketak? Bueno, ba, ondo, bide honetik. Bai. Bai, bai. Entrenamenduak ondo dihuaz, eta bain arteko lastreketak ere, balio dabe entrenamendu bezala, orduan ba bueno, antxe ongoa, maiatzak amalauan. Zuk bitan irabazi duzu, zer da Zegama Izkorriko podiuma euskal korrikalari batentzat? Uf, brutala, baina ez podiuma bakarrik, Santi Espiritutik gora, jute hori eta jende arteko pasillo horrek, eitzen dianak ibilbidean zihar oso emozionandeak dira, bai. Eta bultzatzen du, bultzatzen du. Bai, bai, larri eginera. Batzutan ez daukazun dindarra baitara eitzen da, eta gero, jende arteko pasillo hori amaitzen danean, olako isiltasun bat eta utzune bat sentitzen duzu, bajoi bat ematen dizula gorputa edemasa. Baina... Baina txikiakin, hori ze hona. Bai, betxo hor dago Aimar, hor ba Aimar, txikisa zanean. Zintzuk izango dira zure aurkari nagusiak? Izenak ere ez dakizkita, inbeste dira eta kanpotarra danak. Asko, ez da? Asko, bai, bai. Beraz, ez dituzu jarraitzen, ez daukazu beraien argazki bat etxeko horman jarrita, ez da? Ez, baina egisa zan, lehen esan dut,
lasterketa batin behar dutenean, edo erronka batin behar dutenean, eskatela gustatzen jakitzea denpora, pasoko denporak eta hola. Ba, nire ribalak zeintzuk izan gordean jakitzea ere, eskat gustatzen. Zer da, beste modu bat, zure buruari presioa jartzeko. Eta ez, segaman bakarek, edo zein lasterketa da. Ba, dago jendea, begiratzen da bena lista de inskritos, ara zein datorren da zein ez da hola. Zuk ez. Nik ez dut begiratzen, ze hoiek egon ala ez, nik neria ingot, meza gabien ono, oza, irtetzen dan bezala. Eta baldin badakit zein datorren, begual, zeho zea itxik azten aiz buruari gueltak ematen, nene, hau, egon zanan, txuperrondoin zeban lastrek, eta igual bixarrere ondo ibiliko da, eta nahi xago tolako informazio ekstrarik ez eukitza, eta nire buruari presiorik ez jartzen. Beraiek bai izango dute, bai zure argazki. Zure izena. Bai, da, hortxekeko jana. Ba, hariko dira dardoekin horrela. Oidek. Edo euskal zola, eh? Budu horrez. Oiana, irabazten baldi ma duzu, gu hementxe izango baituzu zure zaita, sofa gu hementxe izango duzu, nondi norako kontatzeko. Gorde tokitxo bat amen datorreko naiz. Mil esko benetan bisitagatik eta sorte horrik azkere. Ezkerrik asko hemen izateatik. Bikote? Bai. Etorri berri. Bizeketokiko gara, izakitako. Bai, no. Gustatu zaizu? Haupa denoi. Bueno, ze interesantea, elkarrizketa, eh? Bai, oso. Oso, haupa, Oiana, ondia da Oiana, gure Oiana. Aritzek ezagutuko du, Ariz Gamboa, Oiana, Kortazarra, ederki asko. Ariz Gamboa, arratsaldeon. Arratsaldeon, bikote, arratsaldeon, ikusetzule guzti, oi? Eta Euskal Herrian ez da mendik korrikalaririk Oiana, Kortazar ezagutuko ez duenik, eh? Gure erreferente bat, Euskal Herriko erreferente bat, Euskal Herriko kirolaren erreferente bat, emakumea, laizterkaria, eta, bueno, ba, kriston sasoia duena oraindik ere, eta eurra emateko dagoena, eh? Ariz, eta gaur ze panorama duzu zure inguruan, zer erakutsiko diguzu? Ba, nik korrika kontuak ez dizkizuet erakutsiko, nahiz eta gustatuko litzaidaken, hemen ikusten duzu gure panorama zein den. Atzera begiratuz gero, hauek aspertuta daudela dirudi, baino ez daude, bagizuen nola dauden? Hauek mukuru daude, ase. Ase daude, orain dela segundu gutxi batzuk, sartu ditudalako etxaldera, kanpoko larretan goxo-goxo euki ostean. Gaur gainera, ozberoa nahiko interesgarri egonda, epel-epela, gozo-gozoa, baino eguzkiri gabea. Halako kalima lanbroa daukagu, eta egia esan, dotorea euki dugu arratsaldea, hauek beraien belar goxoa jaten zuten bitartean, ba, ni hor lasai ikusten eta disfrutatzen panoramarekin. Hau da momentua, Aritz, ardiekin lasai daudenean bakartetan jolasteko edo horrelako mai jokuren bat egiteko, ezta? Bueno, egia esan nik galakorik ez dut egiten, Xabi, ni ondoan egoten naiz, haiei so, haiei begira, eta esan dizuet behin baino gehiagotan momentu horiek oso importanteak dira, adi-adi egoten garelako, ardiei erreparatuz, bueno, ba, ardiak ongi daudela ikusteko. Ze animali bizidunak ditugu eta hauen bizitza arduratzen digu, noski. Eta soaz, begiratzeaz, dakigu gure animaliak ongi dauden edo ez. Eta askotan, bere jate ohituraren ondorioz eta egiten dituzten mugimendu ondorioz, konklusio asko atera ditzakegu eta hortan egoten gara, adi, bestetik txakurra ondoan eukitzen dugu eta behar duten bazterretan ibili ez daitezen ura bidaltzeko eta txukun-txukun egoteko. Aritz, lehen ozberoa aipatu duzu eta gaurre bideoa horri buruz da, ez da? Ardien ozberoari buruzkoa. Bueno, ardien ozberoa baino, giroaren ozberoaren arabera, horrek ze eragina daukan, ardien, esnealdian. Esnealdian eta errapean, alegia, hotza edo bero egin, ze ondorio gure esnealdian. Ikusi zazua. Ardien esnealdian, faktore askok zehaztuko dute, bai errapearen edo esnearen kantitate egoera edo izaera. Faktore horietako bat, hotzberoa izango da. Alegia, egiten duen temperaturak zehazten du, ez bakarrik, baino zehazten du, esne kantitatea edo errapearen egoera. Baita esne kalitatea ere. Hotzak, adibidez, esne kantitatea murriztea ekartzen du normalean. Baino, esne horrek daukan grasa eta proteina kantitatea proportzionalki ez da jeisten. Hortaz, gazta egiteko gaitasuna ez da normalean afektatua ikusten. Bestertenak melapela, maitean zaituzte talan,
Hotzak errapeak kaltetu dezaketen xomorro asko aldendu ditzake. Eta horren ondorioz, errape hori babesean egon daiteke. Errapearen mesedetan gerta daiteke. Baina, errapearen kaltetan gertatu daiteke ere hotzaren ondorioz, errapean dauden estafilokoko bakteriek eragin kaltegarriak sortzea eta horren ondorioz errape minak sortzea. Beraz, hotza egiten duenean, esne kantitatea jeitsiko dela badakigu eta errape minen arriskua ere egon daitekela badakigu. Jakinda ere, gazta egiteko orduan, esne horren kalitatea egokia izango dela. Beroarekin esne kantitatea handitu egiten dela ikusten dugu. Baina esne horren barruan, litro hoien barruan dagoen grasa eta proteina kantitatea dagoen uraren proportzioaren arabera ez da aldatzen, ez da ere. Horrek esan nahi du, ur gehiago sortzen dugula, esne gehiago sortzen dugunean. Eta bestetik, zenbait bizkarroi eta xomorroek aukera ezin hobea topatzen dute errape hoietan eragiteko. Eta horren ondorioz, errape mina sortu daiteke. Hortaz, esan genezake, temperatura epelak direla egokienak esnealdia behar bezala emateko. Euskal Herrian oro har badakigu hotzetik eta berotik eukiko dugula eguraldia, hotz beroa. Eta hortaz, momentu bakoitzean gertatzen den horri erreparatu beharko diogu. Gure animaliek gaitasuna dute bai batean eta bai bestean, beraien esnealdia behar bezala emateko. Baino aldaketak antzemango ditugu. Eta aldaketa batzuen aurrean eman daitezken arriskuei adi egon beharko gatzaie. Hori kontutan eukita, ez dugu arazorik eukiko, gure ardien esnealdiak eman behar duen kalitatea eta kantitatea behar bezalakoa izango dela. Gure estrabi edo ikuiluek babesa eman behar diete gure ardiei bereziki esnealdian ditugunean. Horrela, bai hotzetik eta berotik goxotasuna eskainiko diguten espazioak izan beharko dira. Alegia, hozberoa lausotzen, laguntzen, diguten espazioak gure esnealdia alik eta oberena izan dadin. Ariz, eta hozberoez ari garela, ardiak neguan jeitzi edo udan jeitzi, adibidez, zertan sumatzen da, zer aldatzen da hor? Bueno, egia da, faktore gehiago badaudela eta hau azpimarratu beharra daukat, eh? Ardiak erditzen duenetik, antzutu arte, kurba bat dauka, laktazio kurba dauka, eta berez eta modu naturalean, erditu eta bi hilabetetara eukitzen du normalean, edo hilabetet erdira pikoa, alegia esne goren, eta handik bera geisten hasten da. Ez du modu linealan egiten, tardi guztiek ez dute berdin egiten. Orduan, ikusi beharko genuke ardi horrek noiz erditu duen. Baina neguan arazoa izaten da, bereziki elurra egiten duenean, hotza handia egiten duenean, ze kurba horretan eragina dauka, eta kurba horrek ez du hartuko, ba hartu dezaken punturik gorena, hotzak ez diolako utziko. Eta udara edo udaberriak edo neguko epelak jasotzen ditugunean, kurba horrek ahalik eta goren mantentzea aukera ematen digu. Hor da, hotzberoaren eragina esan dudan bezala, hau da, eraginetariko bat. Eta gero, gazta egin behar dugunean, eragin hori ez da hainbeste antzematen. Udara aldea, antzutzeko garai aldea izaten da, eta orduan ardiegia eman beharreko ia guztia eman dute. Beraz, hor nahizta epela izan giroa, edo beroa, ez dugu lortuko ardiek bat gorantza berriro egiterik. Ariz Gamboa, mila esker gaur ere gurekin izatearen, gogoratu bihar hemen duzula gurekin zita, eh? Bihar hemen ez ditugu, osteguna da eta ea gazta pixka bat ekartzen duzu, hori ere, horrela esan, eh? Horrela gertu da. Eskerrik asko eta ongi izan, bihar arte. Bihar lehen da biziko orduan, izan vitamina izango dugu Maitane Ormazabalekin, nik ere desio dut izango da gaia, eta ezgaitasun fisikoren bat duten lagunen eziketa seksualari buruz hitz egingo dugu. Eta musikaria handi bat hemen izango dugu gurekin, ETS Entol Sarmiento taldeko abeslaria Iñigo Etxezarreta gauza asko ditu, eh? Musika, humorea, bihar ere zoragarri. Orain eguraldia, bibagu! Eta biba zuek! Agua! Agua!